da egia esan hitzordu oso pozgarria, eta denok bizi dugu urduritasunez eta ilusioz egia esan, da ni ere hala nago, urduri eta ilusioz beteta. Euskara gara da aurtengo leloa, korrikarena, eta hori da, euskara gara, euskaraz gara, eta horri eutsi behar diogu ez korrika egunetan soilik, baizik eta urte osoan zehar. Egia esan ez naiz korrikazalea, eta korrikarengatik egiteko prest egoten naiz, baina ez, urtean zehar ez dut korrikarik egiten, da kostako zait aldapa hau igotzea. Lekuko eramaile aldaketa. Gozatu kilometroa! Behar ditugulako, esnatu herria! Gora, gora, eskutik eskutan leku hori! Gora indipat horiek! Animo! Ya conocíamos anteriormente porque nosotros habitualmente en todas las ediciones de Korrika aportamos nuestro granito de arena por el tema euskera. O sea que una experiencia fenomenal, maravillosa. También para reivindicar una pensión digna. Por supuesto, sí. En estos momentos lo que estamos es el grupo de Unitasuna Elkartea de Oarsoaldea reivindicando unas pensiones justas y dignas y luego una sanidad pública y que sea de calidad. Aurten ere korrikaren alde ezta? Bai, aurten ere eta leloa euskara gara eta hori gara euskara. Iparraldetik mendebaldera. Hementxe gaude, bai, ilusio handiakin. A ber, bain korri pixkat imarko. Olatu amaiezina! Eta hemen datoz atertzekoak! Aurpegi ezagunak! Gora lekuko hori gozatu! Tipita patit, haupa zuek! Haupa joan Mertxe eta Isabel herria egiten! Toki guztietan behar dugulako euskara, nola ez?